Kaixo, ongi etorria. Goazen errepaso egitea. Lehenengo galdera jartzen du. Dekagono batek zenbat erpin dituen. Orduan jakin beharko duguna da, zer den dekagono bat. Gogoratzen baldin bazerate, dekagono batek ditu 10 alde. Horregatik da dekagono. Zenbat erpin ditu beraz? 10. Horran 10 jarriko ditugu. 10. Zenbat alde ditu? 10 ere bai. Urrengoa, zenbat diagonal ditu? Hortarako formula bat dago eta jartze genuen horrela. Alde kopurua, bider, alde kopurua ken 3, bakoitzetik 3 gutxiago ate daitezkelako, zati 2. Orduan, ordezkatuko dugu. N-ren ordez 10. N-ren ordez 10, ken 3, zati 2. 10 ken 3, zazpi, parentesi tartean egiten delako lehenengo. Orduan, 10 bider zazpi, 70. Zati 2, 35. Orduan, hemen badugu 35 dela erantzuna. Eta azkeneko hemen jartzen du zenbat da angeluen batura. Hortarako ere beste formula bat dugu. Eta da horrela, 180 gradu bider alde kopurua ken 2. N zenbat da 10, orduan jarriko dugu 180 bider 10 ken 2, berdin 10 ken 2 zenbat da 8, orduan da 180 bider 8. Eta 180 bider 8 da 1240. Beraz, hemen 1240 gradu daude. Bigarrena egiteko jakin behar duzute zerren hexagono bat. Hexagono bat da poligono bat 6 aldekoa. Eta aurra izan behar du. Orduan bat izango da 180 gradu baino gehiagokoa. Orduan hasiko gera, 6 alde. Jarriko bat goian, adibidez, beste bat behan, bi noa, barruak sartuko dut, izateko aurra, bat eta 2, eta besteak, kanpora ingo ditut. Launoa, beste 2 ditut. Orduan, elkartuko torala, adibidez, eta hau izango ditzateke bestea. Azkena. Hau, aurra da. Ganbila izango balitz, badakizute beste era bate egiten dela. 3. ariketan jartzen du poligonoen simetria ardatzak marrazteko. Eta bereiztu behar ditugu erregularrak eta irregularrak. Hemen erregularrak 2 ditugu. Bat eta 2. Horrek esan nahi du, honek ditula 4 alde, beraz 4 simetria ardatz, honek 5, beraz 5 simetria ardatz, eta besteak izango dituzte bere aldeko purua, baina gutxiago. Orduan, has gaitezen honekin, lehenengo erdiak topatu behar ditugu. 3,3 erdia, 1,75, 1,6 eta piko. Orduan, 1,6 eta piko, hemen jarriko dugu, hemen ere jarri beharko dugu. Bueno, hori jakin da, hemen ere ala izango da, 1,6 eta piko. Orduan, lehenengoak egingo ditut erpinetik erpinera, ez ertzetik ertzera. Orduan, erpina hartuko dut, bestea doa, eta bat, simetria ardaz bat, bestea, beste norabidean, indugu, eta beste biak, bat, eta kaso honetan bat bakarra topatu dut berdin da, zemen badago beste bat. Ja. Lehenengoa, hau ere egingo duk orain. Erpinetik aldearen erdira. Aldearen erdia 2,1 denez, ordan da 1,05. Ordan, elkartuko dut. Horrela, beste bat ere beharko dut. 1,05. Hortxe, 1,05. 1,05. Bueno, beste biak ez ditut egingo. Orduan, hasiko gera. Erpinetik aldearen erdira. Erpinetik aldearen erdira. Horrela. Eta erpinetik aldearen erdira. Bat falta zait, eta lehen azkeneko antzat, aldeen erdia ez dut behar askorik, ze hemendikan pasa behar dut derrigorrez. Orduan, hori egina dago. Orduan, zailerak egin ditut. Oan besteak falta dira.
Honek 6 alde ditu, goazen ikustea, zenbat simetria ardatz izango ditu. Ikusten dezuen bezala, nik usteko datu zate, bat da goiti bera dijoana eta bestea era ontara. Horrela jartzen badugu, simetria ardatz hau, bat bestean gainean tolestu daiteke. Eta hongo zen ikuste hauek. Hemen dago, 1,5, ordan 0,75, eta 0,75. Hortxe, hau da beste simetria ardatz bat. Honek bi ditu. Ikusten zuen bezala, honek bi ditu. Kaso honetan, horrela egiten badugu, ez da bat bestean gainean gelditzen, horrela egiten badugu, bai. Orduan, neurtuko dugu hau, 4,8, beraz, 2,4, eta 2,8, 1,4. Ekartzen dugu, eta hau da simetria ardatza. Honek bakarra du. Ikusten zuen bezala, ezkerra aldea eta eskubi aldea berdinak gelditu da. Ez da erregularra, orduan gutxiago ditu, ezin da horrela egin. Ez da gelditzen bat bestean gainean, tolestuta. Orduan, izango du. Goiti bera, aprobetxatu zakegu, zuzen hau, adibidez, ze horrela ina dago. Eta bestea, izango litzateke erauntara. Orduan, hartuko dugu erdia eta erdia, 1,2, 0,6, 1,2, 0,6, eta elkartuta, bi ditu. Eta azkenekoak, azkenekoak ustut neko ondo dagola marrazuta, oso luzea da, orduan, bada goiti bera, ez dugu neurtu behar ere, eta bestea ezkerretik eskubira. Ez da erregularra, orduan ezin dugu horrela egin, ez da gelditzen bat bestearen gainean. Testa moduan, izaten denean, askotan izaten hemen bezala, A, B, C, D, aukeratu behar dugu zeren egokiena. Zenbat alde ditu poligono batek barneko angeluen batura, 720 gradu baldira. Hase gaitezen. Hau, hirukoa zer da triangelu bat, beraz, 180 gradu ditu. Lau aldekoak, bikoitza da. Orduan, ez da ez hau, eta ez hau, bietako bat da. Zein egingo genuke? Nik uste dut, hau bali bada 180, hau, 360, bost ez da izango da 6, segurazki 6, baina guazen bazpere konprobatzea. 6 alde bat ditu, egin daitezke, lau triangelu. Horren, egin beharko nuke, 180, bider lau, 0, 32, zazpi. Ondo dago, zazpi ondo gehi. Hau da, orduan, emaitzai. Ikusi duzu ez da, biderketa egin dut, baina biderketa egin gabere banekien. Bigarrena, triangelu baten bi angeluen batura 180 gradu baino gehiago neurtu aldezake? Ez, bakizue beti dela 180. Eta ez bai, eta ez batzutan. Ez, argita garbi. Hirugarrena, triangelu zuzen baten alderik luzenaren izena hau da. Triangelu zuzen baten, orduan, hor bait izena dutela, katetoak eta hipotenusa. Luzena zein da, beti da hipotenusa. Ez dugu joan behar hortik. Batzutan kateto, beste batzutan hipotenusa, hemen duda egon daiteke, baina gu badakigu beti dela hipotenusa. Hipotenusa. Duda gabe. Hurrengoa. Triangeluaren alde batek 5 cm neurtzen baditu, eta besteak 6, orduan, horrela badin bada, eta badin bada 5, eta bestea 6, zenbat neurtu beharko du, hirugarren aldeak. Orduan, ni baldin badut hemen 11, 5 eta 6 jartzerakoan, beraino gesten dira, eta ez du lortzen triangelua. 11 zentimetrokin, ere ez. 11 baino gutxiago, orduan, 11 baino gutxiago baldin bada, adibidez 10, 5 eta 6, triangelu izango genuke. Eta 6 baino gutxiago, orduan, 6 baino gutxiago ondo dago, bai. Baina 11 baino gutxiago hobeto dago. Ze hor daude denak. Hau da zuzena. Hau jarrizkero ondo dago. 6 baino gutxiago ondo dago. Baina zuzena, hau da, kontuz honekin, hau, galdera hau, neko trampa handikoa da. Kontuz gauza hauekin, Haulako batzutan, egoten dira bi, eta bat zuzenagoa da, eta besteak errore txiki bat. Zuzena izan arren, ez da zuzen, erabat zuzena. Adibidez, 7 zentimetrokoak balio dutelako, eta 8koak ere bai. Hurrengoa, erpinetik beste aldearen erdiraino doan zuzenakin egindako triangeluaren puntuak zer izen hartzen du.
zer izen hartzen du. Eta ikusten bazut hemen, igoko dut, ikusten zuen lau erantzun eta lau erantzun. Orduan, kasu hauetan, badakigu, adibidez, baliz zentro baldin bada hemen ez dela izango, eta hemen baldin bada orto zentro hemen ez da izango. Orduan, behar badaguk bitakon bat badakigu zein den. Orduan, hori baldin badakigu, besteari kenduten diegu. Ulertzen da, ezta? Orduan, erpinetik beste aldearen erdiraino doan zuzenekin egindako triangeluaren puntuak zer izen hartzen du. Ustut badakizutela, erdiraino doana barizentroa da. Honek esan nahi du, nola hemen dauden barizentroa, autozentroa, zirkunzentroa, hemen berdinak dauden, esan nahi du, hemen ja barizentroa kenduko dugu. Ia seguro. Orduan, beste hiruen artean gaituko litzaiguke. Zuzenkiaren erditik egindako perpendikularrarekin egindako triangeluaren puntuak zer izen hartzen du. Kasu honetan, guretzako behar bada igual, hitz hau da ez ezaguna, behar bada. Hau zuta da. Perpendikularra da zuta, berdina da. Hoi galdetu dezakegu irakaslari. Orduan, zuzenkiaren erditik, zuta bat egin behar da. Orduan, zutak zeintzuk dira. Argi dago, barizentroa ez dela, ortozentroa ez da, ze ortozentroa dira alturak, zuta dira baina alturak, orduan dira bitako bat. Hoi da gure duda izan daitekena. Hemen ditugu zutak eta aldearen erditik egindakoak, perpendikularrak edo zutak. Orduan, hau zer da, zirkunzentroa. Hurrengoa, angeluak neurtzeko hauetako zen unitate ez da erabiltzen. Olako galdirak badaude, eta hau izaten da askotan opari bezala ia, ezta? Zen ikuste dut hau ez da asko pentsatu behar, angeluentzat, hori da irakurri behar dena. Izango balitz denbora neurtzeko, orduan segundua eta minutua denentzako da, orduan bi hautako bat da. Angeluentzako da, eguna ez da neurtzen. Eguna kenduten dut. Eta azkena, triangelu batean, baldago alde guztietatik distantzia berdinera dagoen punturik, orduan aldera, erpinetik dago distantzi berdina. Ikusten ez du, ezta? Ze erradioa da. Horrek esan edu, hau ez dela zuzena. Jarretu ezagun bigarrenarekin, intzentroa. Ikusten ez du bezala, ikutu egiten ditu aldeak. Ikutzen baldin badu, esan edu beti dela erradio berdina. Orduan, emaitza, edo soluzioa, intzentroa da. Zergatik alde guztietatik distantzi berdina dagoelako puntu hori. Orduan jarriko dugu. Intzentroa.